Behin ja testa sortuta balioztatu dugu, aldizkari zientifiko batean argitaratu da, eta horrek eginarazi du jendeak alusti testa ezagutzea, eta ezagutzea horrek ekarri du beste estatu mailako hainbat ospitaletan erabiltzen ari direla jada, ez? Adibidez Madrileko Gregorio Marañón ospitalean ja erabiltzen hasia dira, beste ospital batzuen artean, da, bueno, izuk esan bezala egan egiten ari da alusti testa, eta hori guretzako eta denentzako pozgarria eta ona da, bai. Balioztatzea da prozesu luze eta zail bat, non zuk demostratu argi utzi behar dezun egindako eskala hori erabilgarria dela eta diseinatua dagoen helburuetarako egokia dela, hau da. Proba psikometriko batzuk pasatzen dizkiegu, eta horren bidez, zuk demostratu behar dakazu validez, espezifidad, fiabilidad, hitz tekniko, gauza tekniko asko demostratu behar dazkazu, non ikusten den eskala hori egokia dela. Eta gero, ez hori bakarrik, baizik eta erabiltzen dien beste eskalarekiko konparaketa batekin barrazkazu, eta enbarazkazu ikerketak, non ikusten den ezaugarri horiek betetzen dituela. Eta horretaz aparte, azkeneko balioztasuna ematen diona da, gainontzeko osasun arloko profesionalek erabili egiten dutela. Azkenen benetako balioztasuna hori da. Beste gainontzeko osasun arloko profesionalek erabiltzen dutela. Aldizkari zientifikoiek osatuta dago tribunal batuz bezala, eta horiek onartu behar dute aldizkaria argitaratu ahal izatea, ez? Onespena ematen diote. Orduan, onespena emateko gauzak oso ondo egin behar dira. Eta argitaratze horrek esan nahi du gauzak ongi egin ditugula eta eskalak bere helburuak betetzen dituela. Alusti testa baliagarria da gizarte guztiarentzako, hirugarren adineko gizarte guztiarentzako. Hau da, funtzionalki menpekotasun maila altua dutenentzako edo funtzionalki egoera oso onean dauden pertsona guztientzako. Ulertzen, orduan, eremu guztiak betetzen ditugu, eremu guztiak baloratzeko gai gara, eta hor nola egin ditugu ikerketak, ikerketak egin ditugu lehenik eta behin, egoera bai fisiko eta kognitibo guztiak aztertzen ditugu. Orduan, moeta guztietako pertsonekin alusti testa pasa diegu, ikusteko zein den bereen egoera, eta hortaz aparte alusti testa pasatzeaz gain, ere erabiltzen dien test nagusienak ere pasatu ditugu. Orduan, pertsona bati, hemen adibidez, bai ingresatzen dutenean edo altan, test guztia pasatzen dizkiegu, fisikoki oso ondo dauden pertsona donostikoei pasatu diegu, gimnasia mantenimentu egiten duena ere, hau da, esan dudan bezala, egoera ezberdinetan dauden pertsonei eta horiekin konparaketak egiten ditugu eskala guztiekin, eta gero egin behar dena da, emaitz guzti horiek estatistikoki analizatu behar dira, eta ikusi ze emaitz jaso ditugun. Orduan, 4 urteko lanaren ondorioa da, orduan, behar da gauzak ondo egitea, ondo aztertzea, eta gero emaitzak ere egokiak izan behar dira. Argitaratu dugun artikuluan 373 ustetela pazienten datuak analizatu ditugu, baina guain eskuartean ja 600 pikoko pazienten datua dauzkagu. Orduan lanean jarraitzen dugu, baina bai, lan asko dago horren atzetik. Testa sortu zen, gabezi batzuk genituelako gure eguneroko lanean, ez? Horregatik sortu zen testa. Gaur egun erabiltzen dien testek helburu hori betetzen ez dutelako, ez? Bai, menpekotasun handia duten aitxon amonak edo kognitiboki gaizki dauden aitxon amonak beraien egoera fisiko eta funtzionala baloratzeko gai ez ziren egunero dauzkagun eskala horiek. Orduan, alusti testa horregatik sortu zen eta lortzen dugu gabezi hori erantzuna ematea eta ondorioz guretzako oso erabilgarria den bezala beste osasun arloko profesionalentzako ere, pertsona hauekin lan egiten dutenentzako ere erabilgarria izanen da, eta horregatik hori, adibidez Gregorio Marañóneko ezagutu zuten alusti testa, eta ja erabiltzen hasi dira ikerketa bat egiten nazioartean ja argitaratzeko aldizkari batean, eta hori bezala beste batzuk ere badira. Ospital hau dira izen handiko ospitaleak eta gauza, danak egiten dugu gauzak ongi, osaiatzen gara gauzak ongi egiten, baina ospital horietan gauza guztiak zehaz egiten dituzte, eta orduan hor erabiltzen badute alusti testa, beste gainontzeko profesionalek ikusten dute, hemen erabiltzen ari badira, zozer ona delako, eta orduan interesa handiago izaten da gainontzeko langileen partez. Alusti testa da, den zozer aipatu dut. Da eskala bat, non beraren bidez lortzen dugun aitxon amonen egoera fisiko eta funtzionala baztertzea.
ez? Eta osatuta dago 10 puntuz, osatuta dago, non puntu bakoitzan aztertzen dugu egoera funtzionalaren atal bat bezala, atal bakoitzak informazio ematen digu eta atal guztien baturak ematen digu puntuazio orokor bat, non horrek esaten digu Aiton Amonaren egoera mobilidadea nolakoa den. Orduan daukagu informazio general bat, orokorra, eta gero informazio espezifiko asko dazkagu. Oso denbora gutxian pasatzen da, eta hori da ona, eta oso aldaketak neurtzeko oso egokia da. Ezin aldaketa txiki gertatzen dela Aiton Amonan, bere egoera fisiko eta funtzionalean, alusti testak gai da hori neurtzeko eta hori ikusteko. Arazoa zen, hemen egiten dugun talde lanaren ondorioz, Aiton Amonak hobetzen dira arlo askotan, ez? Eta arlo fisiko eta funtzionala da horietako arlo bat. Gertatzen zen, hobekuntza hori neurtu egin behar da, eta hori erregistratu behar da. Ditugun eskala horiekin gai ezkinean hori neurtzeko, alusti testarekin lortzen dugu hori neurtzea, eta ondorioz, igual ingresatzen direnean, ebaluatzen dugu gaixoaren egoera, eta ikusten dugu alusti testaren bidez zein diren bere gabeziak. Eta horrek aukera ematen digu lan bat espezifiko egiteko lana. Orduan, neurtzen dugu eta aukera ematen dugu lana hobekiago egiteko. Guk hemen adibidez egiten dugu ingresoan eta altan, etxera doazenean. Orduan, pasatzen dugu alusti testa konparatzeko nola zegoen etorri danean eta etxera joan denean zein egoeran dagoen. Baina, nahi badezu, pasatu dezakezu hilabetera ikusteko nola dagoen. Gero, rehabilitazio ambulatorioa egiten dutenak, eguneko zentroa datozenak, unitate funtzionalera datozenak, hori da niri alusti testarekin baloratzen ditugu, azkenen. Nituen gabezi horiek betetzen ditut alusti testaren bidez. Eta ikusten dugu zenbat hobetzen duen eta zein arlotan hobetzen diren. Hori arazo hori izan, pertsonak hobetzen zirela, baina hori neurtzerik ez genuela. Eta azkenean aspaldiko kontua da, ikusten nuen gabezi hori zegoela, eta begira interneten artikuluetan da ez zegoen eskalagokerik horretarako, eta nahi gabe, hasi nintzen datu batzu jasotzen niretzako interesgarriak zirenak, eta ikusi nuen eskala bat izan nezakela eskuartean, da orduan hasi nintzen eskala diseinatzen, eta hortikan sortu zen alusti testa. Datu gehienak igual hemen Josefina Arregi klinika jaso ditugu, baina Iruñako Casa Misericordia delako residentzian ere datu pila bat jaso ditugu. Gero hemen Altsasun bertan Zelandin mantenimentuzko gimnasia egiten duten Aiton Amonekin ere egin ditugu azterketak. Lehen esan dudan bezala Donostian matxaka ditzen diet nik. Dia 3. adineko pertsonak, baina oso kirolariak. Europako atletismoko txapelketatan da parte hartzen dute. Horiei ere azterketak egin dizkiegu alusti testarekin, ikusteko ze puntuazio ematen duten eta konparaketak ere gainontzeko eskalarekin. Orduan mugitu gara toki askotatikan, azterketak, ikerketak egiteko garaian, eta gero beste aldea da, alusti testa ezagutarazteko ere, mugitu behar izan dugu kongresoetan, eta datorren astean ere, adibidez Zaragozara joan barakat alusti testa aurkeztea. Orduan, bueltaka batetik bestera gabiltza. Behin alusti testa sortuta gero datuak biltzen hasi nintzen, eta datu horiek ikusi nuen, hortikan erakutsi bartziriala lortzen genituen emaitzak, ez? Eta orduan hasi ginen kongresoetan posterren da komunikazioen bidez gure emaitzak erakusten jendeari, eta hor pare bat sari jaso ditugu, estatu mailan, baita alusti testa kongresoetan aurkeztu dugu tailer bezala, eta orduan hortikan aurkeztu dugun heinean ere jendearen harrera oso ona izan da, eta sariak ere jaso ditugu. Azkenean, gauzak beti egiten dira ondo, eta jende guztiak egiten dituzte gauza ondo, baina saria jasotzeare da, guretzako poz handia da. Guain lehen asmoa da alusti testa osasun arloko langileei iristea. Langile pila bat dago, Aiton Amonekin lanean dagoena, baina aldizkarian argitaratu dugu testa, baina jende guztiak ez ditu aldizkariak irakurtzen, eta orduan helburua da jendea guztiari iristea, jendeak alusti testa ezagutzeko, eta horren bidez aukera izateko, beraiek nahi dudana da alusti testa ezagutu, bale? Gero gustatzen zaien edo ez, erabilgarria iruditzen zaien ala ez, ikusiko da, baina bintzet ezagutzeko. Orduan, lehenengo helburua hori da. Eta gero beste proiektu batzutan ere sartua gaude. Gauza da, alusti testarekin pertsona egiten du ebaluatu, zein den bere egoera. Baina ebaluatuta o baloratuta bakarrik pertsona ez da hobetzen. Egin behar dana, hobetzeko lana egin behar da. Gaude egin dugu ariketa fisikoko programa bat egin dugu adibidez, bideo grabatuz,
eta gaude enpresa informatiko batekin lanean, aplikazio bat sortu behar dugun, non alustitesan emaitzaren arabera, azaltzen zaizun bideotan ze ariketak egin behar dituen. Hori izango zen, etxenamonentzako, etxean dauden zaintzalentzako, eta aukera izateko, berain egoeran araberako entrenamendu fisiko bat egiteko aukera, hori dana bideon eta irudien bidez. Mundu hau oso mundu zaila ez, baina lanean zabiltzenan lana eta gaixoak eta familiak eta lankideak eta dana. Baina sartzen zen mundu honetan ikusten zen mundun ze gizartean bizi garen, ez? Orduan, gure helburua da gainontzeko langileei beste lantresna bat izan dezaten alustitesta. Egokina izango zen agintariek erabaki horiek hartzen dituztenen onespena jaso eta bereiek esatea, alustitesta erabiliko dugu ofizialki osasun publikoan pertsona hauen balorazioa egiteko, baina pixkanaka gu ez goaz, gu pauso goaz eta hori holako zozer etortzen bada, ongitorria izango da, baina gure esku ez dago. Eta gauza horietan faktore askok hartzen dute parte eta ikusiko da. Josefina Arregi Klinika oso ezaguna da, makina bat kontuengatik, honek oraindik ere ezagunagoa egin du alustitesta. Bai, alustitesta Josefina Arregi Klinikaren lanaren ondorioa da. Nik diseinatu dut, nik sortu dut, bai, baina ni naizenan naiz, nire lankidei esker, hemendikan pasatu diren lankide guztiei esker, hemen dauden lankide guztiei esker, eta hemendikan pasatu diren gaixo guztiei esker. Orduan, Josefina Klinika da gakoa, alustitestaren gakoa eta jatorria hemen dago. Eta guretzako, klinikarentzako ere oso pozgarria da, eta oso ona da, gure izenare azkenen alustitestaren atzetikan Josefina Arregi Klinikaren izena da. Orduan, hortikan goazela, Josefina Arregi Klinikaren izenare zabaltzen ari gara.